Adrian Zelaia, zuk nundik egingo zenioke azpimarra Asier Arraizi? Bueno, momentu baten esan dau, krisiari aurre egiteko orduan Bilduren politikak igual visualizatu gabe geratu direla. Edo ez direla gai izan politika horiek visualizatzeko behartzen bezala. Hori da. Bueno, hemen behin baino gehiagotan esan dugu, edo nik bintzat esan dut, hori ez da bakarrik Bilduren arazo bat izan. Gure ustez izan da arazo orokor bat euskal klase politikoan. Claro, ziurazko beste alderdi batzuk, EAJ edo alderdi sozialistak, ibilbide historiko importante bat duki. Orduan, jendearentzat askoz gehiago egiten jako pentsatzea, gauzak edo konturatzea, beretan zer gertatzen ari da. Krisialdi honi aurre egiteko orduan, zein punturaino euskal klase politikoak oro har egin dauen utzi. Zuk behin eta berriro insistitu duzu azken urteotan ideia horretan, eta gaur bertan Adrian Zelaiak datu berri gehiago ekarri dizkigu, bere tesi izan dan horri beste bultzada bat edo beste azpimarra bat egiteko, Adrian. Bai, gaurkotu ditugu, eguneratu ditugu, urte hauetan ateratzen ditugun datu batzuk zor pribatori buruz konkretuki, ez dakit grafikoa ikusteko... Horretxik ikusteko aukera izango dugu, bai, begira hemen dago. Bai, lehenago, esan behar da oso harrigarria dela, zor pribatuari buruzko datu ofizialik ez egotia Euskal Herrian edo erkidego autonomoan. Batez be, krisiari aurre egiteko orduan, eta krisia sortzen dan momentuan, hori dalako daturik importantena. Krisiaren jatorria ez dago zor publika esan importantea krisia lertzen denean, zor pribatua esan gakoa. Orduan, hemen, ematen dut, inori zitzaioa da importatzen, zer gertatzen zan Euskal Herrian zor pribatuarekin. Bueno, gu gure kabuz, ekaizentar moduan, ibili ginen, aztertzen, zeintzuk ziren datu horiek, eta argi ikusten zan zor pribatua hemen beste lekuetan baino askoz bajoa zala, eta batez be, Espainiaren referentziarekin konparatuta. Zor pribatua, hauek dira datu berriak, 2015koak, jarraitzen dira askoz bajoa izaten hemen, eurogunean baino bajoagoak, eta estatuan baino askoz bajoagoak. Diferentziak moteldu dira, pur bat, hori normala da. En principios, partea zan 60 puntokoa krisia lertzen danean, eta orduan normalena da oso sorpetuta dagoena askoz gehiago bajatzea doiketaren arabera. Baina diferentzia mantentzen dela. Eta hori datu horrek argi usten dau zergatik krisiari aurre egiteko politikak zeharo diferenteak izan behar ziren hemen. Espainian martxan jarri diren iaia neurri guztien helburua, horri aurre egiteko helburua. Eta guk aztertu barik, hori benetan hemen gertatzen zala ez, beste barik kopiatu ditugu neurri guztiak. Eta behin eta berriz diozu, lehen esaten duen bezala, klase politikoari oroar egozten diozula. Egon diren, gobernuan egon diren, hiru aldertikin, hiru gobernuekin, oposizioarekin bebai, ez da egon, ez alde baten bestean diagnostikorako kapazitatea. Joseba Barandiarantzea, azpimarra egingo zenioke Asier Arraizi, eta bagoaz igandeko galdeketei buruz hitz egitera. Begira, sortu alderdi nahiko berria den arrenaz, berak aipatu ditu antolakuntza, funtzionamendua, aurpegia eta ideiak berritu behar ditu sortuk. Sortu berria izateko deigarria ez, olako rekonbertsio baten premia horrek eman dite atentzioa. Eman dizu atentzioa. 34 herritan, joan dan igandean, gure esku dago ekimenak antolatuta, galdeketak egin dira, Euskal Nazioaren aldeko jarrerak, galdera bat edo beste egin diren galdaketetan, eta zuen balorazioa ezagutu nahi nuke, oro har jakin dugun datua 30%koa da, parte hartzeari dagokiona, herri aztertuta ezberdintasunak handiak dira, baina ez ditu, ze balorazio egingo zenuke herri galdaketa horietaz, eta, iragarri diran beste 100 herritan egingo diren horietaz. Balorazioan ikuste dut oso positiboa dela, batetik herri mugimendutik datorren ekimen bat gai izatea, horrelako galdeketa bat antolatzeko eta inbesteko seriotasunez, zen ikuste du seriotasun handiarekin egin dela eta berme guztiak oso ondo zaindu dituztela. Nik uste dut hori badela azpimarratzeko kontu bat, herri mugimendutik datorrelako hain zuzen ere. Eta ez dutelako gaitasunik eduki, adibidez ikusten dugu kanpaina bat antolatzen denean, zelako baliabideak mobilizatzen diren, eta hemen ez da egon horrelako baliabiderik atzetik, eta ere ikusi dugu nola nire ustez oso arrakastatsua izan den parte hartzari dagokionez. Horrelakoetan beti jotzen dugu pixkat
topatzera zerrekin konparatu, ezta? Zein izan daiteke erreferentzia esateko arrakastatsua izan den edo ez, eta ni saiatu naiz ikusten bai aurretik egin diren horrelako galdeketetan eta honetan erreferente zuzena da batez ere Katalunia zergatik, noski ez delako izan galdeketa bat loteslea beste toki batzuetan izan den moduan, prozesu bat abian jartzeko, parte hartze prozesu bat abian jartzeko galdeketa izan da, orduan Katalunian egia da lehenengoa izan zela arrakastatsua, Renis de Munten egin zena, 150%, baina gerora egon diren olatu guztietan, beste 4 olatuetan parte hartzea bataz beste 100%koa izan da. Eta hala ere, hemendik gogoratzen ditugu galdeketa horiek arrakasta handia eduki izan balute bezala. Eta gero, konparatzearren beste galdeketa batekin, hemen egin zen beste galdeketa batekin, gogora etorri zaizkit bertan konstituzioa bozkatu zenean egon ziren parte hartze datuak. Oso basua izan zen parte hartzea oroar, 154%, Espainiako konstituzioa bozkatu zenean. 154%koa izan zen parte hartzea, hortik baiezkoa izan zen 177 gutxi gora bera. Horrek esan nahi du, baiezkoa hemen konstituzioa jaso zuen babesa, izan zela hain zuzen ere 130%koa. Eta behitu zelako pixua daukan eta gaur egun zelako eragina daukan gure bizitza politikoan. Orduan nik uste dut herri mugimendutik etorrita, horrelako seriotasunez antolatuta, eta gainera herri horietan nik uste dut ere ospakizun handi bat izan zela, eta ikusi dugu irudietan, eta oso giro alaian egin zela, eta gero parte hartze datuak ikusita, nik uste dut arrakastatsua izan zela. Seriotasunaren ez dituzuk azpimarratu duzu sarri, baina pentsatzen dut herri galdeketa hauek egiteko modu bakarra dela, baldin eta nola daiteko zilegitasuna emango bazaie, eta hortan gure esku dago ekimenak aparteko lanketa egin duela, Katalunian egin izan den bezala, alde egon edo kontra egon berme guziak egon daitezen, gainera kontuan izan behar da, ez dutela erroldan esku hartzerik izan, badirela zenbait aldagai, zaildu egiten dutenak prozesua guztia. Edo zen kasutan, Felix, nola ikusi dezuzuk? Bueno, nik ere zoriondu nahiko nituzke bai gure esku dagokoak, herrietan egon diren bolondresak eta mobilizatu direnak, uste sekulako lana egin dutela, ni jakin badakizue eszeptikoagoa nintzala, gainera publikoki esan dut, beraz ez eta bain ere burua kontra esango, elitzak igual elengo aldia izango, baina bazpada. Uste dut partaidetzari dagokionez, herri handietan batez ere nahiko eskasa izan dela, azpeitik enduta, jake ider hemen daun, azpeitik enduta, baina orokorrean egia da, ez ditxuk eman dituen konparaziotan, nik neuk uste ez dela konparagarria adibidez konstituzioaren konstituzioarekin, bai Kataluniaren prozesuarekin, baina nik uste hor badago arrisku bat, ez? Eta da, 130% langa hori pasatzen ez degunean, egia da, aztertzen ari gera nok esaten dugu, hori oso ondo dago, baina azkenean egin behar deguna da jendearen ilusioa piztu, ezta? Eta ez dakit ze puntutaraino horrelako partaidetza maila batek jendearen ilusioa pizten duen. Eta konparatzen balin baditugu hauteskundeetan EAJak eta EH Bildu bakarrik ateratako bozekin emaitzak azpeitin ere. Atera ditut herrietako. Pentsatzen nun, horregatik oso diferentzia nabarmena dago. Edozein kasutan, batetik eztabaida sortzea zen helburua, beste alde batetik 130 horri agian erantzi beharko zaio, norbait ilusioa sortu zaiola, ze 100 herritan erabaki dute, datorrundutan egingo dutela. Bai, eta uste dut hori dala azpimarragarria, ez? Prozesu bati hasiera eman zaiola, gero herri honetan badaukagu gaitz endemiko bat gure sujetoaren inguruan, ezta? Eta orduan ari gera erkidegoan konsulta batzu sustatzen, ikusiko dugu ere, Nafarroan zer egiteko gai geran, edo ez, iparraldean zer egiteko gai geran, edo ez, baina nik uste horrek badaukala bere garrantzia. Nere kezka hori da, ez? Ze puntutaraino lortuko dan, eta prozesu honek lortuko duen benetako jendea mobilizatzea, eta hortan planteatu denik zarantza, eta hain dela gutxi erreportaje batean planteatu nunean, segituan Mario Zubiak bidalizian tuit bat esan ez, Felix, eta orduan agenda politikoa nork erabaki behar du, ez? Eta Twitterren eztabaidatzea terriblea danez, esan nion, kafetxo bat hartuko dugu, eta hor pendiente daukagu oraindik. Pendiente daukazuen kafetxoa, Ider Alkortazea analisi egiten duzuzuk. Ez ditxok aipatu ditu ez da, Kataluniako kontsultak, eta gogoraten naiz egunetan azpimarra negola, ez? Eta nik ez ditula arrakasatutat joten, ikusita non egin
egin ziren, ez? Oso ezberdina iruditzen zait, 130 herri batean lortu edo beste batean lortu, ez? Horrenik, balorazioa alde batetikan, oso positiboa esagutzen dudanagatik, ze mobilizazio egondan, bai? Aurreko hilabete pasatan, ze dinamika sortu dian herrietan, jendeak voluntariak izen bat lan egin duen, nola egin duten, eta guzti hori, bai? Hori, uste txalotzeko irutzen zait. Kultura berri bat osatzeko bidea ematen duela? Ez dakit jarraituko duen. Ikusi dudana oso positiboa irutu zait, ez? Gerta daiteke, justu hori atarian izatez da, konsultaren atarian, eta aurrerago ez jarraitzea dinamika berri horiek, baina ikusi dana positiboa izan da. Bestalde, egia da baita ere, goza, loteslea ez danean, ez da, simbolikoa danean, jendea ere konbentzitzea eta mobilizatzea ere, askoraz ere komplexoagoa dela, ez? Baina nik, bakizu zenbakia gustatzen zaizkidala, ez? Eta valorazioaren gauan ezaten, hau ez da aztertu behar kuantitatiboki, niretzat kuantitatiboki ere bai, ez? Eta ikusita, eta pixka bat Felixek esan duenen aritik zer herritan egin da, emaitzak oso bestelakoak dira. Azpeitin ia 120koa izan da eta arrakastatua irutzen zait, baina, klaro, begiratzen badugu Arrasate 123a izatea adibidez, eta ja muturrean kokatzen dana Zumarragako, ez, 112 edo, ez? Orduan, egia da gaur egun ez dagoela agenda politikoan eta horrek ere zailtzen ditula kontuak. Baina nik parte hartzeari begira, herri askotan ez nuke arrakastatu betela joko, ez? Gero argi dago, joan diran gehiengoa, aldekotasuna erakusta jundala bai, estatu independentea edo buru jabetza, ez? Hor pentsatu behar dena da, egia da, danak zaukatela noski boska emateko autua, ez? Ez duena boska emana izan, baina hor ere estrategikoki aurrera begira pentsatu beharko da, ez da? Aurkakoa pentsatzen zutelako edo paso egin zutelako, zer gehiago egin behar da, benetan ari bagara erabakitzeko eskubiaz eta printzipio demokratikoaz, ez? Itz bitan zuek ze iritzi duzuen, eta Espainiako hauteskundei begirada egin behar diegu, azkarra, ordu gutxi falta dira hauteskunde kanpaina hori hasteko, izango dugu denbora hauteskunde kanpaina horri buruz hitz egiteko, baina zertzela batzuk mai gainera ekarri nahi genituzke, eta Amerikatako estatu batuetarakoaz, Kaliforniara, Los Angelesera, Mikel Reparaz gure lankidea bertan da eta, gaur Sandersek irabazi ditzake Kalifornian jarraitzaile asko, eta interesgarria dago hauteskunde kanpaina hura ere. Galdeketekin amaitzeko, Adrian eta Josep. Niretzat, egia da, nik zalantza asko ditut datuen inguruan, ez dakit espektatibak zeintzuk ziren, ez dut gaia ikuspegi horretatik aztertu, baina uste dut importantea dela, batez gai hori beldurrak entzia. Nik uste dut badagoela nolabiteko beldur esteriko horrelako gai bat planteatzari, ikuspegi diferentetatik, behintzat gai hori ja, hemendik aurrera gero eta normalago txatartzea, nik uste dut oso gauza hona dela, eta ja aukera ematen dagoela objektiboki aztertzeko, estatu, independentziaren, abantaia, desabantaia. Beraz, ariketa demokratikoa hitz egiten dutenean eta uste duzu balio duela horretarako... Historikoki badago beldur esteriko bat eta hori gainditu behar dela. Joseba Barandiaran. Begira, Arraizek ere aipatu dut, nik uste dut herri ekimenaren indarra eta balio etxi behar degula, ez? Eta bi adibide jarriko ditut. Bata, atzo bertan Bilboko kafeantzokien eman zuten Eriz Zapireinen dokumental bat, gaur irekiko ditu ateak, eta kotetzen du 80 markadan Euskaldunon egunkaria nola sortu zen. Eta pentsa zenbat ale salduko ote zituen egun hartan, egunkariak abenduak 6 hartan, diario baskorekin edo korreoekin alderatuta. Atzerago joan da, ikastolak abiatu zirenean, 100 umetik zenbat bialduko zituzten hasierako ikastola haietara, ez? Baina Hernan Muino hietatik gero zer sortu diteken, geure etxean bertan ditugu bi adibide oso nabarmen, eta nik uste dut horri behiratu behartzaiola zenbaki baino gehiago. Espainiako gorteetako hauteskundeak, hauteskunde kanpaina hasiko da, ez dakit hasi hasten denean igerriko dugun edo ez dugun igerriko, izan ere, gaur, adibidez Euskal Herrian ikusi ditugu, Partido Popularra Donostian, Gipuzkoako Partido Popularreko kongresurako hautagaiak aurkezten, eta antxe ibili da Alfonso Alonso, eta bere asmoen berri eta eman du, ikusi dugu Euskal Herri Jeltzalea Barakaldon, ikusi ditugu Aldugukoak Gasteizen, Bildu Donostian, Marian Beitera Arrangoitia bere mezuak zabaltzen, eta adibidez Partido Sozialistako ordezkariak Araban ibili dira, eta esaten dizuetan bezala hauteskunde kanpaina iristen denean ez dakit zer gehiago egin dezaketen. Baina badator, Euskal Herriari begiratuta bi hitz eta Espainiakoari dagokionez bat.
Bale, bai, bitz, ze neuk ere ez dakidan komunikabideagatik edo neure interesagatik fokoa ez dakat hemen jarri, eta berezitasunik ere ez diotia aurkitzen. Zerbait aipatzaren, justu Arraizek aipatu duena, ez da, ze uste ja Aitor Estebanek 2 edo 3 aldiz esan duela bera dela Bizkaiko hautagai abertzale bakoitza, iganderen ere Ortuzarrek esan zuenez, eta erantzuna... Bira espainolistaren. Bai, eta gaina justu esaten du Podemosera gerturatzeko, eta Madrilera begira lehian daude. Azkenean, Arraizek aipatuen estrategia aldaketa horretan, batzeko baino kasu honetan da, bai egin dutelako analisi bat, jaso dutelako jendeak esan duena, eta nolabait, utzune hori nabaritu dutenez, balizko boto emaile batzuk, beste hautagai bat jarri da, eta nolabait, estrategikoki ere aldatu egin da, beraz, gerturatzeko baino, uste lehian tazari garela, ez da? Erresa izango dute Euskal Alderdi Politikoa? Nik uste oso saia daukatela. Mai gainera ekartzea? Bai, batzuk gainera nik uste nire hitziz Euskal Agenda gizki ulertzen dutela. Euskal Agenda dia gauza pilo bat, izan daiteke presoak, baina da langabezia, da lan erreforma, dia pentsioak eta mila gauza. Beraz, guk eramango dugu Euskal Agenda, norbaitek eraman, ez? Baina era zabalera hartuta, eta oso saia daukate, inkluso Estatu mailako alderdi begira, hainbeste polarizatzen ari da, hau da, PP, eta nolabait Podemos eta Unidad Popularren arteko bi hoien artean, bestek ere saia izango dutela hor erdian jartzea, ez? Behiratu diezue asteburu honetako inkestei, Felix, pentsatzen dut? Bai, nila merengea dantzatzen hasita nago. Atzo jarri ziguten hor jirabira horretan. Eta, bueno, tira, uste bete ni ere ados nago Arraizek esan duenean, segurazki gobernu aldaketarako aukera gehiegi ez dagoela, ezta? Eta balin badago okerrera, hori ja balorazioa da, okerrera edo bera, baina argi dago Alderdi Popularrak Ciudadanosekin akordio egiten balin badu, eta kontzertu ekonomikoa hor zalantzatan jartzen balin bada, nun eta ez dituen gero eskainutxo batzuk behar, eta hor ikusiko dugu nola jokatzen duten Alderdi Abertzaleek, estenatokia zaila dagoen, ez? Ados nago Eiderrekin, Alderdi Abertzalentzako tensio hori sortzea oso komplikatu izango da kanpaina honetan, eta ez dakizea asmatu beharko duten tentsio hori eta erakarpen hori lortzeko. Bestela oso termino espainoletan pentsatzen hasia gaude denok, komunikabideetan ere bai, eta beraz horrek nik uste Alderdi Abertzalei ere sekulako eragina egiten diela, ez? Bai, ez ditzu. Bat natorrera bat oso zaila da Euskal Alderdientzat hain espainolizatuta edo behintzate mediatikoki ara hainbeste begira dagoen agertoki honetan euren mezuak txertatzea, eta nik uste dut Ortuzarrek eta ere Estebanek emandako azkenengo mezuak direla saiakera bat pixkat fokoa gana ekartzeko, espektakularizatzeko pixkat ere hemengo kanpaina. Niri iruditu zait ez dela oso elegantea izan, aste abertzale karnetak banatzen, baina bai iruditzen zait behintzat lortu dela fokoa nolabait hona ekartzea eta bi alderdi horien arteko lehiara ekartzea. Eta gero begiratuta ikusi ditugune azken inkestak Espainian, aipatu duzuena, eta datu interesgarri moduan nik ikusi nahi dut zein den botoaren bilakaera azken hilabetetako kudeaketa dela, eta gero bestetik abstentzioa, eta nik uste dute garrantzizkoa izango dela ere abstentzioa, nahiz eta badirudien ez dela izango hasieran esaten zuten bezain altua, hori dirudi behintzat, gero ikusiko dugu, eta ere zer dakarren egin den aliantza horrek Ezker Batuaren eta Podemosen artean, pasokizazio bat ekarriko duen erabatekoa, horrek ere gero estrategikoki nola eragingo dion Alderdi Sozialistak ze posizio hartzen duen, ea jokatzen duen eskuma babesteko posizioan edo saiatzen den aldentzen, ikusi dugu aurretik dauzkagun zantzuen arabera behintzat, Ciudadanosen gana egin du hurbilpena eta ez Podemosen gana. Orduan, ikusiko dugu zer dakarren, baina nik uste dut elementu horiek direla kontutan hartzeko. Elementu horiek kontutan hartu beharko dira Espainiako gorteetako hauteskundei begira, esan dugun bezala Euskal Herriari berarizkoak zaizkion gaiak mai gainean jartzea zail txamarra izango da, Euskal Herria bera izpide izatea zaila izango da, Kataluniak lehenengo gerturatze bat izan du, Partidu Sozialistak egin dion nola behituko itun eskaintza dela, eta Katalunia ipatu
kontatu dizuedanez, esango dizuet, kupek gaur betatu egin dituela Generalitateko presupuestoak, gobernaren presupuestoak, eta neurri batean airean utzi duela Kataluniako legealdia. Orain azkeneko minutuetan jakin dugun kontua izan dau, ez da erreza Kataluniako prozesua ere, askotan Euskal Herritik Kataluniakoari begiratu izan diotenek eredutzat hartu izan dute, eta badira zenbait gauza, prozesu antzeko egin nahi duten entzat, begiratzeko modukoa dena, baina ikusten dugun bezala, arazo batzuk ere badaude. Bai, desenteko baina. Eta kupen erabaki hau, Zora aurreatu daitezke hauteskundeak, eta... Eta berriro hauteskunde batzuk oain Katalunian, bunko oso ondo pasatuko dugu, baina ez dakit katalanak iritzi berekoak izango diran. Felix, eta hain ondo pasatzen du, ez duela nahikoa galdeketekin, ez duela nahikoa Espainiako gorteetakoekin, ez duela nahikoa Euskal Autonomia Erkidegoan izango direnekin. Amerikako Estatu Batuei buruz ere hitz egin nahi duela, eta guk ere hala egin nahi dugu, eta bagoaz Kaliforniara, Los Angelesera, bertan Mikel Reparaz dago. Mikel Reparaz, Gabon. Gabon bai. Arratsaldeon izango da zuretzat pentsatzen dut, ez da, hor nonbait? Bai, orain arratsaldea da. Amerikako Estatu Batuetako hauteskundei erreparatu nahi diegu, besteak beste, dagoeneko esan genezakelako Hillary Clinton badela hautagaia, nolabaiteko polemika ere sortu da bere hautagaitzaren inguruan, komunikabide batzuk lehenago jakinerazi dutelako, baina hori egintzat eman genezake, eta gaur gehiago gaude begira Kalifornian zer gertatuko eta Sandersek zer egingo, ezta? Bai, hori da, alderdi demokrata barruan Hillary Clintonek presidente gaitza lortuko duela, inor gutxik jartzen du zalantzan ordu honetan, baina egia da, alderdi barruan eta bi hautagaien artean badagoela gatazka, ez? Eta batez ere hori gaur hemen Kalifornian ikusiko da, oso parez pare daudelako bi hautagaiak, Hillary Clinton eta Bernie Sanders, eta inkesta batzuen arabera Sandersek irabaziko luke Kalifornia ikusi beharko da. Edozein modutan ere oso alde murritzat izanen da. Eta bestalde Bernie Sandersen kanpainakoek esaten dutena da, ez dela galdutzat eman behar, primario hau, ez dela erretiratuko Bernie Sanders eta konbentzioraino eramanen dituela bere planteamentuak, eta oraindik ere Bernie Sandersek dio, aukerak daudela presidente gai izateko, matematikak ez dio hori, baina egia da eta arrazoi du Bernie Sandersek hor superdelegatu deitzen diren horiek, oraindik ez dutela haien botoa eman, eta konbentzioa Filadelfian uztailaren 25ean izan arte, ez du jakingo zein den emaitza, ezta? Ordura arte ez da guztia erabakita egongo, edozein kasutan Sanders berak ere erabili dezake estrategia hau, orain arte berak bultzatu nahi izan dituen politika batzuk, Clintonek aurrerantzean ere jaso ditzan, eta demokraten artean zatiketarik egon ez dadin, eta bere proposamenak ere bilduak izan daitezen neurri batean. Dudarik gabe, orain Bernie Sandersen helburua hain zuzen ere, hori da, bere kanpainako kideek esaten ziguten hemen Kalifornian elkarrizketa, aurrez aurre egin ditugun elkarrizketetan, helburua ez dela Bernie Sanders etxezurira eramatea puntu honetan, baizik eta Bernie Sandersen ezkerreko planteamentuak mahai gainean jarri, eta nolabait ere baldintzatu alderdi demokrataren ponentzia politikoa, eta baita Hillary Clintonen balizko gobernua. Hori da orain Bernie Sandersen jarraitzaileen eta kanpainaren helburu nagusia. Obamak lehenengo aldiz hauteskundeak irabazi zitunean, Clintonekin lehia egin zuenean, gero Clinton ere estatu idazkari izatera iritsi zen, ez dakit halako zerbait izan daitekeen erdibideko akordio bat bukaeran azkenik Hillary Clinton presidente izatera iristen balin bada. Bai, hala ere Bernie Sandersek beti esan izan du, berak ez duela bere burua nolabait ere gobernuan ikusi nahi, edo horrelako planteamenturik ez duela mahai gainean jarriko, ideiak jarriko dituela esan du beti ere, ez? Eta berak bere programan daramatzan hainbat eta hainbat puntu Hillary Clintonek bere egitea nahiko luke Bernie Sandersen kanpainak, besteak beste, osasun publikoari dagokiona, edo hezkuntza publikoa eta unibertsitateak, doako unibertsitateak, hori da Bernie Sandersen puntu nagusietako bat, hori adibidez programan sartzea Hillary Clintonek, ez? Ikusi beharko da hori guztia, edozein modutan uztailean Filadelfiako konbentzioan erabakiko da, eta hori ikusiko dugu, nolabait ere, Estatu Batuetako alderdi demokrata barruan
borroka edo ideologiko importantea izan ere, kontutan hartu behar da, Hillary Clintonek nolabait ere puntu askotan errepublikanoen neokon mugimendua ere ordezkatzen duela, ez da ahaztu behar, Hillary Clintonek Irakeko gerra babestu zuela, besteak beste, eta beste muturrean sozialista edo bere burua sozialista bezala aurkezten duen senataria dago, beraz, bi muturrak hor daude, eta bai, puntu batera iritsi beharko dira debate horretan, eta hori guztia Filadelfian gertatuko da uztaila amaieran. Bi muturrak hor daude, eta oso garrantzitsua izango da gainera, biak nolabaiteko erdigune batera iristea, baldin eta Trumpi irabaztea lortzea nahi balin badute, gauzak hain errezak ere ez daude. Ez daude bat ere errazak. Hillary Clintonen kasuan, inkesta askok, oraindik goiz da inkestei arreta gehiegi jartzeko, ez da, baina Donald Trumpi ematen diote garaipena, azaroari begira, ez? Eta Bernie Sandersen kasuan, Sandersen kanpainak behin eta berriz errepikatzen du hori, alde hori zabalagoa da, eta Bernie Sandersek argi eta garbi irabaziko lituzke hauteskunde horiek Donald Trumpen aurrean inkesta horien arabera. Hala ere, oraindik esan bezala, goiz da horri arreta gehiegi jartzeko, baina, hor daude datu horiek, hor daude inkesta horiek, eta segurazki Hillary Clintonen kanpaina barruan, nahiko urduri ibiliko dira, ordu honetan, Donald Trumpen aurrean, zer nolako estrategia eraiki zeari begira, ez? Ikusi beharko da zer egiten duten. Dozein kasutan, Mikel Reparaz, Kaliforniako datuak Euskal Herrian goizaldeko 5-6 direnean edo jakingo dira, ezta? Bai, hori da, ordu horretan zuen Euskal Herriko goizeko bostetan itxiko dira hemen hauteslekuak, eta ordu horretan jakinen ditugu lehenbiziko datuak. Kontutan hartu behar da hala ere, ekialdeko kostaldeko estatu bat, New Jersey, gaur ere bozkatzen ari dela, eta emaitza horiek lehenago jakingo ditugula, baina importanteena, populazio aldetik importanteena delako, hemengoa da, ez Kaliforniako datua. Datu horiekin gozalduko dugu, beraz, Mikel Reparaz, mila esker eta Gabon, hemendik arratsaldeon horren zaudenez, Gerarte? Gerarte bai, Gabon. Bai, Mikel Reparazek eman dizkigun datuak. Felix, zer azpimarratu nahiko zenuke hauteskunde hauen inguruan, zer eman dizu zuri atentzioa batez ere? Bueno, nik uste hor nola jokatzen ari dan boto zentrista eta Sandersek eta Trumpek ere maila batean ordezkatzen duten sistemaren aurkako boto horren aukera, ez? Eta nola azkenean Hillary hautagaia balin bada, eta denak ematen duela izango dela, nola azkenean mugituko den eta ze kapazitatea izango den Alderdi Demokratak Sandersek Mikelek esan duen bezala ordezkatzen duen antisistema horiek barneratzeko, ez? Milioika boto dauzka atzean Sandersek berak ere, badirudi ez, baina milioika boto dira momenturen batean Hillary Clintonen gana ere iritsi daitezkeenak, erdibide egoki bat ere iristen baldin badira. Zalantzari gabe, hor klabea izango da pixkat presidente orde hautagai bezala nor izendatzen dan, pixkat McCainek, Sarah Palinekin egin zuen mugimendu hori kasu honetan beste alderaka, hau da bera moderatu egia zalako, eta Palin jarri zuen sektoreko gorreneko norbait bezala, gero kasi aurre hartu ziona, baina, maila horretan mugimendu horiek ere ikusi beharko ditugu, eta niretzako oso interesgarria da, klabe nagusienak hausten direlako, ez? Tradizionalki demokratak eta republikanoak ordezkatzen dutena, ez? Beste zerbait azpimarratu nahi kontuanen inguruan? Bai, oso apur bat harrigarria egiten ja, hemengo komunikabideetan ez, ez ere esaten beste gai batez, ez da? Hau da, zergatik Sandersek jarraitzen du jakinda numeroia ez da bela ematen, estatu batuen komunikabideetan, leku guztietan esaten da, ziur aski dela Clinton atzean dituen ustelkeri kontuen gatiko arriskuak. Arrisku horiek edozein momentuan leher daitezke, bai Clinton fundazioarekin lotutako susmoak, ustelkeri susmoak eta baita kontu pribatuen bidez Libiari buruzko informazioa eskutatzeagatik eta hor dagoen historia guzti hori, bai FBI eta Justizia Departamento dabiz horren atzetik oin urteak dire eta edozein momentuan gaia lehertu leike eta fuente asko eta komunikabideak argi eta garbi esaten ari dira estatu batuetan horren zain dagozala Sanders zaleak neurri handi batean.
Zuk uste duzu hori lertuko bilitzateke Sanders izan daitekeela Trumpi... Hori lertzen bada, kendu beharko dabe Hillary Clinton. Baina horregatik nire galdera uste alduzun, horren ostean Sanders hautagai balitz Trumpi aurre egiteko hautagai egokiena ote den, oraindik ere Amerikako Estatu Batuetan Sanders bezalako personai bat, ez dago... Ez dakit arriskua, benetako arriskua Trump den, edo hemendik ikusita arriskua da, zuek aipatu duzuen moduan, neokons. Neokons doktrina horren atzean, Estatu Batuen barrura begira politika teoriko batzuk izan da ere, importantena hemen da nazioarte mailan ze politika jarraitzen dire. Eta orduan neokonsen inguruan mugitzen direna, bai Jeb Bush alde batean eta bai Hillary Clinton bestean ziurazki arriskutsuenak dira, ziurazko bai. Beste zerbait erantzi nahi, hauteskunde inguruan? Petzut, banaketa handia dagoela demokraten barruan, pertsonaje oso famos batek, oso demokratak bizitza guztiak esaten ez du, nik Clinton atera behar badu, nahiagoet Trump irabaztea, eta pixkat muturriko posizioiek publiko egiteak nahi atentzioa eman ditez. Bai, hori irakurri ditute artikulu bat zergatik ez duen Hillary Clintonek berak ere, hauek, ez duk aipatu dituzun hauek guztiak baino lehen, erakartzen beste kandidato batzuk bere tokian egin dutena beste, ezta? Hemengo komunikabidean mugitzen dira betiko konzeptuen arabera, bata progresista, bestea konservadorea, eta betiko klitzen arabera mugitzen dira, eta beste gauz asko mugitzen ari dira Estatu Batuetan, hemen, ez dakit ondo zergatik, aipatzen ez direnak, ez? Horretaz gain, badago nazioarteko harremanetako begirada, ez? Nik uste Clintonek badaukala begirada multilateralago bat Trumpek daukana baino, ez? Eta Trumpek daukana askoz, ez dakit, esan nahi badago oso bideo grazioso bat ikusiko zen duten Txina zenbatetan aipatzen duen Trumpek, eta zenbat estenatoki diferentetan, parra desiente inun bideo horrekin, baino berak daukan perspektiba askoz protekzionistagoa da Clintonek daukana baino. Nazioarteko harremanen kontestuari eta logikari begira. Eta hori ere oso diferentea da, naiz eta beste gauza batzuetan eta beste logika batzuetatik segurazki eskua emateko kapaz izango liratekeen, ez? Aizu, gaur amaitu da Erresuma Batuan referendumean parte hartzeko izena emateko epea. Referendumerako 3 aste baino gutxiago geratzen dira, eta une honetan Europar Batasuna uztearen alde daudenak eta Europar Batasunean geratzearen alde daudenen arteko inkestak, segun eta nora begiratzen den, ezta? Baina gaur pare bat gaur bertan argitaratutakoak eta, inkesta etxe fidagarriek egindakoak diote utzi egin ditutela Europar Batasuna, zuk beste batzuk ikusi dituzu, Joseba? Baterako eta besterako da. Leia estua badira baiezkoaren aldekoak eta ezezkoaren aldekoak, ez? Praktikan bai ikusten ari garena da 2016ko herrialde garatuen dibisen artean, libera esterlinarrak ahultzen abarmena izan duela, ez? Urte hasieran euroa eta ia 40 sentimo behar ziren libera bat erosteko, orain euroa eta 28, eta, finantzen merkatuetan ia gau pasa latz baterako prestatzen ari dira. Gau pasa hori lanean emango dute, azken finean, kale edo baleko zera bat delako, bozketa bat delako, hau, ez daude lau hautagairik eta gero ondorengo prozesurik, edo txuri edo beltz izango da. Eta, beste datu deigarri bat da, Erresuma Batuak 30 urterako zorra eskaini berri duela, ez, bere ohiko enkante batean, eta eskainitako 100 liberako jaso ditu eskaerak 137 erosteko, hau da. Saldu du, eskaintzen zuen zor guztia, baina hori da eskaera maila txikiena 2007-tik. Esan nahi du, azkenean, jendeak orain serio edo hartu duela gai hau, zain dagoela nola baitere zer gertatuko den, baina ez dagoela batera gerbi, zein izango den azken emaitza, eta beraz, egon gaiztasun edo ziurgabetasun giro hori, hemendik eta hilako 23 arte. Adrian, zuri atentzia eman dizu egunotan Donald Tuskek, Europako Kontseiluko presidenteak Poloniarrak esan duena, euroeszeptizismoa eta Brexitaren errua Bruselako burokraziaren elitearena, burokraziaren eta elitearena direla esanaz. Donald Tusk poloniarra dela, hori kontutan hartu behar da,
baina momentu honetan da Europako Kontseiluko lehendakaria. Eta Bruselan nik uste dut jendea, nik entzun dudunaren abera, oso astoratuta dago gai hau dela, eta ze gai hori tabu izan da, Europako instituzioetan. Orain arte, eta honek dan aldatzen du. Da, nolabait, hemendik aurrera bidea irekitzea kritikarako. Orain arte, eszeptizismoa, euroeszeptizismoa eta gai tabu bat izan da. Eta, klar, Donald Tuskek esan dau euroeszeptizismoa eta Brexiten errua Bruselaseko elitearen errua dela. Beraz, ikuspuntua dexente aldatzen duen adierazpena da, eta ez edo nork esan da, Europako Kontseiluko presidenteak esana. Eider, ez ditxu, Felix, zuen hiltza. Nik osatxu, eta emaitzena inkesta ezberdinak gaudela, egia da, erantzun dutenek pareko erantzunak eman dituztela, baina jende asko ez duela dirazi bete boto indezisori ez dela askotan indezisori izaten, baizik eta ez dugula erantzun nahi ez. Gero ez dakigu Cameroni nola ateako zaion, ze aurrekoan esango irabazteko iren ditula ez da, erreferendunak eta igual, bakizu bitarteko hori zure kontra ere atera ditek. Ez hori bakarrik, baizik eta alderdi barruan egoera nola geratuko zaion, hori ere aztertu beharreko kontu bat izango da. Bai, Cameron baiezko ateratzen bada. Biharamunean, zer? Peratzen dola Cameronenak bukatu dela baiezko ateratzen bada, orain ere hor dago bota du eta ikusiko dago. Ere ze izango dan bere etorkizuna, esan nahi dut, badauzkalako alderdi barruan, sekulako kritikak egiten ari zaizkion, goi mailako ordezkariak gainera. Felix? Bai, ez, apur bat euroeszeptizismoaren kontura, uste dute hor, Europa benetan lanean ari dela gogor, azkeneko urtetan euroeszeptizismoa gora egin dezan. Eta ikusi besterik... Uste dut alderantzizko esan bertzen dut. Ni europeista konbentzitua naiz, baina uste dute termino hauetan ez. Esaten dezuzuk Adrian Zelai Euskaldunak oso europeistak garela, baina adi ibili beharko gendukela puntu honetan. Bai, claro, zergatik era europeista. Ez gure interes propioen arabera. Ez da Europaren, pentsatzen dugulako Europarentzat hobeago dela Europa gehiago integratzea. Oroar, pentsatzen dugulako, labur esan da, Europaren integrazioak dakarrela Espainia eta Frantzia ahultzea. Hori da, instintiboki hori dekogu. Eta beraz, oso europeistak bihurtzea garela. Baina, oso adibili behar dugu, integrazio hori edo integrazio horren arabera hartzen diren neurriak onak edo txarrak badire Europarentzat edo beste estatuentzat gauzak aldatu daitezke egun batetik bestera eta adibidea dugu. Pentsatzen dut, diktadura baten seme alabak izatea eta oraindik diktadura horren ondorioak hain gertu izateak ere izango du lagugan nola baiteko eragina Europara begiratzeko, ez da? Seguro, bai. Zuk eta nik eta zuk eta zuek ez dakit seguro, baina ezagun dugu frankismoa. Zuek ez? Ez ditxu. Eta numeroak ez egitea be bai, jendeak ez dakit zenbat diru ordaindu dugun Europaren barruan egoteagatik, Horrein guk, Euskaldunok, Hori ez horrela utzi, esai guzu. Claro, ez que askotan aipatzen da, Europa, Espainia erreskatatzen da, Grecia erreskatatzen da, ez, guk erreskatatzen dugu. Eta jaso ordaintzen da barne produktu gordinaren arabera. Eta gu dekogun, eta euki dugun, urte hauetan, barne produktu gordinaren arabera, horre suposten dugu, gu ordaintzen ari gara. Eta pozi gainera. Dio eiderrek eta jaso? Eta jaso dio eiderrek eta jaso? Ez, askoz gehiago eman dugu. Gehiago eman. Ni penatzen nau, Brexita dela eta eztabaida eskokatzea gehiago parametro hauetan, ze ikusten dut xenofobia azkenean dela nagusitzen ari den diskursoa eta mugak istearena, eta ez horrelako eztabaidak benetan ze motatako Europa eraikitzen ari garen. Eta Felixek esan duen moduan ze demeritu egiten ari diren Europar Batasunetik, azkenean askok ez ikusteko Europa hasieran saldu zen proiektu handi hori bezala. Orduan, nik ez dut ikusten eztabaida kokatzen ari denik kontu horietan, gehiago xenofobia garbian. Eta hori nik uste dut badela penagarria, eta gian atea irekiko du eztabaida hau ere zabaltzeko Adriane dioen moduan, baina momentuz ez dut ikusten inguruan ez bertan, Britainia Handian ez hemen. Beste zerbait erantzi nahi? Azkeneko minutua, banandiaran. Egia da gaso orain... Azkeneko minutua zuri ematen dizut. Bai, ez? Zer zerren adierazle izango da. Izango da. 53 urte dira Erresuma Batua Europan sartu zela, eta orain zirte dozarte egin behar horretan egia da, arreta jarrik ekela xenofobian edo gai oso zehatzetan, ez? Baina nik uste dut
oso sakoneko aldaketa baten aurrean gaudela. Gero, akaso, niminokeria batek erabakiko du, balantza, baina sakoneko zerbait badago horrazpian, ez, galdera bera planteatzea eragin duena. Joseba Barandiaran plazerra izan da, beti bezala. Ez, Adrian Zelai esan nire. Adrian Zelai, plazerra izan da beti bezala. Joseba Barandiaran gauza bera, Ider Alkorta, Felix Arrieta eta Estutxu Garai, mila esker. EITB, zure komunikazio taldea. Berehala